Beraz, bueno, badakigu, Euskal Herrian ez da besterik. Antxon, zela mezu, iritsi zaizkizu. Aplikaziotik. Atzotik aurrera, bueno, nire lagun batzuk, bueno, ezkon berriak. Bai? Bai, banandu egin dira. Bai. Bai. Miluzeko aplikazioarekin jolaster egon dielako, bai edo bai, eta bat azkarragoa ni, obien nahi bestiez, eta bai. Wow, orain aldamenean daude Tinder eta Miluze, bi aplikazioak. Bai, orduen kontu handiz ibili beharko gara, eta batez ere lehiagin eta oso ondo pasatu. Gure lehiakideak batu zela mesedez! Hau da, kuadrilla! Hau ez dira banandu oraindik, Urtzita Iban, eta ia luzerako bada, ez da? Bikote hau ia luzerako bada. Zer moduz mutilek? Ondo. Bueno, esango dugu, 19. saioa dagoeneko abikaragarria da. Errekor guztiak apurtzen. Borobil, 4.000 euro. Eskuratuta, Urtziban, oparitxu bet, bueno, txeko egita bai, ez egon burueri bai, ez da? Zer hori dengo dugu. Bai, zer egin beharko. Orain jarraituko duzu, ez dakigu, ez dago zer. Aiga pentsatzen, ikusi Bai? duzu. Bai, baina ezin da telebistan esan. Ezin da esan, Bueno. Bueno, oso ondo, esan dugu, ez dau konfliktorik etxien eta, ez da? Ez. Orain guztiok, bueno, aplikazioarekin hortzea biltzezelako nor onago izan, baina zuen etxien eta danak. Danak fenomeno. Jarraitzaileak zutxu, Bai. jarraitzen dute, zeuek jarraitzen. Ia gaur, zer gertatzen da, ongi etorri, bikote. Eskerrik asko. Ander eta Lander, Gabon. Gabon, bai. Batzuko meretzi, besteak bigarren saioa. Bai, ez da gutxi. Bueno, baina polita da, beste ilusio bat ere, bai? Oraindik errutinarik, ez dugulako ezagutzen Miluzen. Hoi hona da. Bikote hasi berria zuena Miluzen, ze polita. Maite minduta, eta kaletik Bai, hendikan ilusioak. eskutik eman da, musutxoak, dena da polita. Asmoak ere polita dira. Zakua irabazizkero, zuek solidario xamar, ez da? Aipatu duzuenagatik behintzat. Bai, printzipioz kuadrillai afari bat edo, aguantatu digutenagatikan, eta gero ikusiko. Hori eskuzabala da, Bai, ez da? Bai. Zuluak tapatzeko, hau zuluak. Hau zuluak. Ez dira gutxi izango eta, zemazarete kuadrillan? Amasei. Amasei zulo, Bai, asko. Espageti batzuk? Espageti batzuk edo. Hori kuadrillan, bueno, makarrak jana egin eta gero gainotzeko guretzat. Afaia da gutxinez. Ia bazakua lortzen dugun. Animo bikote, zorte hon. Eskerrik asko. Zer moduz iratitan, Ondo. Ondo, indartxu zataztie gogotxu? Bai. Ondo, irati nondik? Leguarretatik. Eta zu, Ane? Gazteizik. Eta zer dalata? Ane, bikote eginda Miluzen? Bueno. A ber, eske berez hau lehen urten hasi zan, osea, ikusi genuen bainat telebistan desan genuen, bueno. Apuntatuko, ja. Bai. Beinat, zakua irabazi zuen, azkarrago beinaten klasikideak zarete zuen. Bai. Ah, bale, Eta bera ikusita ez da duzu, beinatek albo da gupe, bai, igual. Bueno. Irati ze ikasten? Matematika. Ze moz doa? Bueno, Aia, biok, aia. Ondo. Ane zema falta, amaitzeko? Bueno, pues 2 urte eta piku, eta... Matematikaria izateko ez da oso datu zehatza izan, 2 urte eta, bueno... Neskak ondo pasa, algoritmo zuzena lortzen dugun eta aurrera egiten dugun Miluzen. Eskerrik asko, tertziarren. Zebat matematika zakuan pilatuta eta datua zehatz mehatz botako dugu. Gaur, jokoan ditugu, 34.825 euro! Wow! Eta zenbat txalo entzun ditut? 20,5 bider 6. Portugalete denak, beho deizela, hau zuek! Astileku ikastolako lagunak. Ez da indartxu, ze... Oso indartxu. Hau batzuek, Basi egingo gara. Puntuak pilatzen hasteko, zer beto arrasto hasi baino, Urtziban. Venga, guazen, lehenengo taula. Euskal Herrian, ugari daude. Elizak. Ander, Lander. Frontoiak. Irati, Ane. Mendiak. Bueno, izan zaiteke. Geratu da izanen denbora pasatzen, Aho zabal ikusteko gaitasuna du. Museoak. Antzokiak. Ondo, neskak. Paso. 3. arrastoa. Holtza gainean ikusi ohi dugu. Bertsolariak. Ander, Lander. Aktoreak. Neskak. Dantzak. Urrengo arrastoa. Trikimailua da bere instrumentua. Epa. Holtzan. Magoa. Bale. Bai. Zuzen! 70 puntu Urtziban zentzat. Osondo! Magoa eskutalekutik atera eta ia beste 2 kontzeptu geratzen dira eta ia zeintzuk diren. 2. taula, Ander, Lander. Lehenengo arrastoa 2. taulakoa. Hauxe, ez da oso mendizalea. Alperra.
Iratiane. Ondartza. Urtziban. Surflaria. Gorrituta dabil, askotan. Karramarrua. Karramarroa. Oso, ondo. Posible, alda? Jupa. Laurogeita hamar puntu. Ondo. Ander, bombilla piztuta, Bai, Ondo, ondo. proba honek balio du jakiteko detektibe ona zein litzateken, Bi arrastorekin karramarrora. Wow. Oso, ondo. Neskak, beharko genuke, puntutxuren bat bildu. Eutxi pintza egin. Bai. Hirugarren taula, badator. Lehenengo arrastoak dio, lasaiago gaude bere faltan. Borroka. Urtziban. Estresa. Ander, lander. Urduritasuna. Monto zabiltzea. Erantzunetan. Batzuetan ikus ezina da. Ez. Batzuetan. Itzala. Urtziban. Antsiedadea. Ander, lander. Tentsioa. Ze urduri denok. Arrotu egiten da batzuetan. Garunak martxan. Paso. Urtziban. Beldurra. Ander, lander. Paso. Paso. Guazen zehatzera. Liburu zarrak gustatzen zaizkio. Oso ona hau. Lotu aurrekoarekin. Iratiane? Paso. Urtzioan. Pipiak. Ander, lander. Hautsa. Oso ondo. Hautsak arrotuz! Hernani Arrak, 70 puntu zuentzat! Oso ondo. Ikain! Bai! Hene, arrotzen ari da, Erne. Urtziban, apalduko ditugu pixka bat, imintzio batzuen bidez. Tira. Karramarroarena egiten zatozte ona mesedez. Ander eta Lander, beste aldera. Bueno, edo egin gabe, lasai. Zago presiorik hemen. Puntuen presioa, baizik denbora. Pentsatu ondo. Txirula. Txistua. Saxofoia. Ez? Tuba. Ez. Viola. Venga, falta dana. Klarinetia. Hori bai. Animalia. Zurra hondia. Errinozenontea. Oso ondo, Apaiza. Bai. Bedeinkatu. Txaron, zertan ari da? Apaiza, meza ematen. Bedein- Bedeinkatzen. Esken nik ezakit. Lasai, probatu. Zertan ari da? Pekat. Konfesatzen. Konfesatzen. Apaizari konfesatzen. Oso ondo, oso ondo. Bai, oso ondo. Apaia eta apaiza. Bai, oso ondo. Hau belaraldi kontua izaten da. Konfesazta inoiz? Bueno, apaiz baten aurrean, ez? Apaiz bat egaz. Ez. Hau denaren belauniko baino, izaten da parez pare horrela Bai. sarearekin eta... Bai, ni konfesa nahi? Bai? Bai, lehenengo Zer? jaun hartzea eta egin aurretik. Guzurbet esan dut, hor, ibizu, amarra ginduak banan-banan. Guzurbet esan dut, ez dakiz zer. Irurak asmatu eta irurok egin Zuek. puntu! Bide batez, horrela zerbait barruan batzen dute, konfesatzeko aukera orain, Ander, Lander? Ez hemen denen aurrian ez. Vale, fenomeno. Bai. Bartu lekua hasi mintzioka mesedez, irati. Han, ez bestaldean? Buena eskake? Ia ba, Anaia Rebok. Jaunaren bakean, denbora. Pentsatu ondo, Ah, hostia. Vale, hasi lanean. Edan. Ardoa. Korrika. Bai, beraz, lotu kontzeptuak. Energetikoa. Hori da, edari energetikoa, Edari ondo. energetikoa. bai. Dorrea edo Bai. Paris. Eta? Hitler. Ondo hori ginen. Vale, dorrea. Bai, zei. Vale. Torre Eiffel dorrea. Eiffel dorrea, hori da. Vale. Zezena. San Ferminen... Izatxa. Zertan ari da? Izatxa pikila izan. Vale, Zertan ari da? como erditzen, ez? Bai, Vale, baina pues, zeini ari da laguntzen. Zer? Baserriko... Baina ze animali da? Azean, beia. Beia erditzen, Bai. esan, ezakit, beia, Txerria. txerria Eta behitik erditzen. zer dator? Azeria... Ez. Beiaren kumea? Kumetxo, beiaren kumea. Betizua. Betiz. Zala? Ontzat eman modu denaren. Bai, behi erditzen. Bai. Bai, antxe geratu gara txalaren zain. Txalari, jaio
jaiotzen lagundu, baina behi erditzen, bueno, Ondo, izan ziteke. ontzat eman dugu pixka luzatu egin nahi dugu, ea kontzeptuarekin bat egiten zenuten, baina. Iruro egina, venga, guazen! Erditu dira puntuak, kostata. Igazidan ez, Bueno, lasai. Hitler, bai. Bai, Hitler, bueno, bigotea ikusi eta zoratu egin gara. Hartu lekua orain zoik inizioa mesedez, urtzi bat mestaldean, ia beste iruko balortzen dugun. Bizi, denbora! Isilik, Urpean ibili, parakaidasean salto egin, Montaña rusa edo... umeak, Bai. txirristan jetxi, Eta zer... Kolumpian parkean. zabuan ibili Bai, parkean. jolas parkea, ondo. Arna Arnaz sartu. sortu, lasaitu, Birikak, bikain. 0 segundo. igeri ibili, arraina, Txitxarea. arraina, Arraina eta arrantzalea. Eta... arraina eta Igerilaria. igerilaria. Zehazki? Urpekaria. Hori bai. Vale. Osondo, hori bai. Urtekari, izan zara inoiz? Egin dut lau bat alditan, pila gustatzen zait. Bai, Benetan, Aterako du tituloa alakor ematen. Konfesati baino gaiz hau. Etorriko zara nirekin, eramango zaitu. Ni beldurtu. Hala. Iruro gaina, hau pasuek! Beldurtu! Eta sensazioa, Bai. Beldurtuko nintzenan, Baina, ondoan ni nagoela jakinda, igual gehiago beldurtu. Ez da. Guazen gora, Jon, mesedez. nahiago nik neuk eroglifiko batzuk. Bai, aukeran. Urtzi ban aukeran, Ito gabe. Baita. bai, eroglifikoan nahiago ebe bai. Erakutsi, lehenengoa denpora. Idatzi hor, Izena bizenak. Aha. bale, hori bai. Irakurri egingo dugu ikusten duguna. Izen, a, bizen, eta ak. Izena bizenak. Asmatu bau, ia laguntzen zuten edo ez, hori pentsatzen abil. Ez dute behar, ikusko zuie. Bigarrena denpora. Oraindik ezkara denak, Batera, amaitu. bateratu. Vale. Guau! Ikusten dugu bat batera doala, batera eta tu egiten zegoen. Bateratu, bikain. Ikusi duzu hori ere? Azpeietan, bai ez da. Bizkor da biltza, puntu bikote! Oso ondo. Lander. Venga, asmatu egingo ditugu. Eroglifikoak. Denpora. Ez dit pagarik eman? Ramonak, amonak, Zenbat? birramonak. Vale, oso ondo. Ramon Agirre eta Birramon eta ak, Birramonak. Baina, Amonaren izena Ramona bada. Bueno, Ramonak, ez pagarik ematen, joder. Akaso, bai. Oso ondo. Ni Ramonei pagarik ez eskatu, Nahiko egin dute, ja. Ja. Ahora. Aguantatzen. Hori ba. Danak. Pentsa. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpora. Gaur, bazkaltzeko. Espinakak. Oso ondo. Espin letran eta kaka izpiluan alderantziz irakurri behar da. Akak. Espinakak. Oso ondo. Zora garri, Ramonari eskuminak. Eta zuei egun puntu! Tiratiane, eroglifikoak, bota aukerak, guk lagundu alizateko be bai. Haupan eskake. Lehenengo eroglifikoa denpora. Zu bai zarela. Niak, irudela. Zer ikusten da? Pertsonak nik. Nik ez? Ni, zu. Nik ez? Nik. Ez? Gu. Bai? Gua. Gua? Badara erantzun nahi Guak zabi? igelak. Guazapua. Guazapoa. Guazapoa. Ez? Zu bai zarela gua? Gizajo. Zu bai zarela guazapoa baina guapoa. Bai. Claro. Aginen ikusten da eta apoa. Guapoa. Apoa. Eta asmatu zutenez, esatute, gizajoa, jasi gira, burraka. Asmatuko ez badugu sikiera barrena guztu, ez da. Irakian egu bai, Guazen, bigarrena. Denpora. Ema da zuzure. Behinkapena. Oso ondo. Bede, inka eta pen. Daukagu. Bede inkapena. Oso ondo. Konfesatu zarete orduan? Ez goez. Ala hobe. Pero hogeita mar puntu zuentzat. Etortuko dizuet, abesten hasteko segulako gogoa daukat, baina gogo handiago dute Portugaleteko Astileku ikastolako lagunek. Prest? Ia ba. Bai. 1, 2, eta 3. Honetan dago zure ondarea. Oso da! Wow! Eta Erne
Honekin iazki hasi baita Minduzeko publikoko abez batza lehiaketa. Puntuazioak ematen hasiko gara. Oso ona, Zer momentuz oso ondo? Portugaleten ustailandiz jaizek ez da? Noiziaz Portugaleten? Abuztuan. Abuztuan. Bueno, gaur kantatutakoarekin 10-tik 8 puntu zuentzat. Ondo. Egin ezagun rankina gero. Bikain. Bai, ze urtzik eta Ibanek ez dute abestuko? Hauek abeste dituzte esaldietako, eskutako esaldiak, alegia. Ondo trebeak zarete hortan eta, has gaitezen lanean. Autogidarien burua usteak. Aurrera. Zu argitan izarra jozten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zona. Zein da abestiaren izen burua, zu argitan, zeruan, izarrak edo egan. Zu argitan. Zu argitan. Bikain. Ondo. Janus Lester, Aurrera. Ze eskutatu dugu, ETS-en kantuan, hemen egon, han egon, ies egin, alde egin. Alde egin edo geratu. Abesten hasi da, txalo, hori, mesede! Eskerrak, Iban, konpentsatu duzun, oso ondo abestu dutelako. Bai, egia da. Alde egin da galdera zen. Hori da. Oso ondo. Hasi da abesten leia bat dagoelako hemen. Ondo. Abestantza lehiak eta Ibanek esan du, hau ere irabazi nahi dugu. Konpentsatuta. Tira, zetak, ak, aurrera. Nola esaten zaio azkoitian azkar ibiltzeari? Totin, brotin, trotin edo drotin? Trotin. Trotin? Ez? Brotin. Brotin ibili? Ez? Drotin. Drotin? Hori bai. Oso ondo. Ondo, eskak. Letrak zuentzat? Askatzen alegindu nahi? Ez. Urtzi da Iban? Nor da argazkikoa? George Braque, Henri Matisse, Pablo Picasso edo Salvador Dalí? Picasso. Picasso. Bide batez, erredakzioan egin arko gogoeta bada. Hemen eskutatuta dukaguna, autogidariak tarteko. Segiranean, nork idatzi zituen Hautsida Anfora disko osoko letrak? Ruper Ordorikak, Bernardo Atxagak, Paco Aristik edo Imanol Lartzabalek? Atxagak. Bernardo Atxaga. Oso ondo. Ikain. Atxagaren poemak. Ari gara, Lehenbiziko hitz horretan bereziki aurreratuta lanak. Ale egin du nahi duzue? Iban? Ez. Zein da, kantuaren urrengo esaldia, Erne? Goxo-goxo jantzan, ez jarri zalantzan, sartu kalabazan edo ez ezazu jan. Ez jarri zalantzan. Ez jarri zalantzan? Errebotea? Goxo-goxo jantzan. Goxo-goxo jantzan? Goxo-goxo jantzan! Zoragarri. Eta honekin zuek ere, Hernani? Bai, askatu nahi duzu? Ia ba? Ezinezkoa da, hiri batean doan aparkatzea. Egia da, zuzena da? Zuzena da, nera! Egia eta zuzena! Komodia, Anderlander, oso ondo! Ba, lehenengo eskuko komodina eskoratuta, bigarren eskua zeuena izango da, eta zeuenari ere eusten diozuen. Etzen gertatu eta eskerrak. Diogu bigarren esku honetan, eta lehenengo galdera. Zer da argazkiko arraina? Antxoa, sardina, xabiroia, barbarina. Antxoa. Iratiane. Sardina. Oso ondo. Iru sardina. I. Ez errez. Zein da eskutatu dugun hitza? Begiradek, besarkadek, isilunek, keinuek. Begiradek, isilunek. Isilunek.
Errebotea, neskak. Begiradek. Sua taldea. H-I. Ander, Lander, aurrera goaz. Nola esaten da Legazpin, kale kantoian eskutatu? Kolo egin, izkin egin, txirku egin, iztu egin. Iztu egin? Errebotea. Txirku egin. Oso ondo, neskak. Puntuak bilatzen. Letrak bebai. Askatzeko aukera asmatzen duzuen bakoitza, baina goiztxu, ez da? Bai. Guazen. Ander, Lander. Io jarraina, banaiz mi kantuan narratoia bezala. Begiak katuan, beti eskutuan, ondoan katuaren eskutuan, nola jarraitzen du Kalakanen kantuak? Beti eskutuan? Narratoia bezala. Beti eskutuan. Oso ondo. Ene, eskutuan esaldia ere? Jarraituko dugu? Bueno, lanien danak, Bai. Beste galdera bat. Guazen. Zenbat hortz dituzte eltxoek? 0, 18, 24, 57. 0. Giratiane, 24. urtzi ban. 18. 57. Horrela esan zen gara edo. Ni bai, Ondo kozkatu ni da. bai. Beste galdera bat. Ondo entzun, ahotsa? Nor entzun dugu B klasekoa kantuan. Zati honetan, lider Nando Sarazo zaia. Olai Entziarte, Olatz Salvador. Olatz Salvador. Buah. Oso ondo, Olaiaren kantuan, Kolaborazioa hau, kolaborazioa egiten. Vale. D. Askatuko dugu? Ander, Lander? Saiatu besterik ez bada? Askatuko? Saiatuko gara? Beste galdera bat? Segi. Bai. Venga. 2012an mundua bukatuko da. Bai! Komodina, Ander, Lander. Hau zer zan, Santo Tomas egun bat izan zan. Santoten? Abenduan 21 maiek eta Bai, esaten zuten. egutegi horiek Bai. eta- Ospatu gendun, Bala Bai, ez bada. ezta? Eta etzen ezer gertatu. Ospakizun Urrengo guni bai. honetarako, aitzaki Urrengo ona. guni bai. Ba, ez bada ospa dezagun. Iratiane, ospa dezagun urrengo eskua. Bai. Akaso azkena izango da eta aurrera. Sinesmen faltsu bat hau. Zein da eskutatu dugun hitza? Zamarik, pisurik, beldurrik, zauririk. Pisurik. Pasando. Aurrera. Ze zenbakirekin jokatzen du Aimar Orozek. 5, 14, 10 edo 8. 14. 14? Ez. 10. 10. 10 da. Haupa. Oh. Aurrera ingo dugu noski. Ostiraltxo, hiru lau trago eta bi pintxo. Ostiraltxo, un blen. Nola jarraitzen du abestiak? Ez edan gehitxo, edan txupito, edan dut gehitxo, edan zagardo. Ez edan gehitxo. Ez edan gehitxo. Ez edan gehitxo. Ondo. Imutzo eta beloki, sekulakoa. Iratiane, askatu nahi? Ez. Zer zara ostegun edo ostiral? Edo biak aukeran, Bueno, bat Bai. aukeratu. Zein urtetan estreinatu zen Minionsen lehen filma? 2014an, 15an, 16an edo 17an? 2016. 16an? Mazazpian. 17an? Ezpa? 2014? Malauan? Bia. Bueno. Tokatu da. Iratiane, aurrera zuekin. Zein urtetan jaio zen Edurne Azkarate aktorea? 1980an, 81an, 82an edo 83an? 82an. 82koa? Ez?
83. 83? Oso ondo. Adinkideak, oso ondo. Hemen. Urtziban, ari dira. Aruna ondo estutzen. Saiatu nahi duzu, Ez. Ez? Iratiane? Nola esaten da eskumuturra zuberoan? Rineta, pineta, kineta edo xineta? Oineta. Gain? Ah, Honekin, sinesmen faltsu hau, askatuko dugu agian. Iratiane? Ez. Ez, aurrera ba. Zeintzuk entzun ditugu kantuan? Kristina eta Maia, Maixa eta Ixiar, Ixiar eta Maia, Alaitz eta Maider. Maixa eta Ixiar. Maixa eta Ixiar. Kristina eta Maia. Kristina eta Maia? Hori bai. Aupa. Buah, zehazti hau. I. Eta eskatzeko zorian, Bai, bai? koloretako arrainek 3 segunduko memoria dute. Zuzena da? Bueno, ondo. Asmatu. Ia, gertu ginen. Asmatzeko aukerak saiatzen denarentzat. Hauetako zein hitzek esan nahi du elur ekaitza? Ulina, usina, urina edo udina? Udina. Ez da zuzena? Errebotea? Ulina. Errebotea? Urina? Ba, punturik ez, ese bat. Iratiane? Odolaren ze euneko da ura. Euneko 50, 60, 60, 70, 80, edo euneko 80, 80 artean. Laroi tamar. Bikain, Ta taskatuko dugu. ia ba? Koloretako arrainek 3 segundoko memoria dute. Segundoko. Hori bai, bikain! Komo dinenezak? Segundoak orain urre balioko dute ia ze bitalde doazen buruz burukora. Markagailuak, momentuz, 270. Urtziban, komodinik ez? 270 Ander, bi komodin, 270 Iratian eta komodina. Urrezkoa izan daitekena. Zein da zuzen amaika kontzeptu? 8 zuzen, 3 oker. Erantzun okerrekin errondatik kanpo. Geratzen zarete eta puntuak pilatzeko aukera barik geratuko zinatekete. Urtziban, ez da ariketa erraza izango komodin barik, baina egin beharko. Pizkunde garaiko margolariak nahi ditugu. Lehenengo errondonetan, errenazimendua zari gara noski, Leonardo da Vinci, Alesso Baldovinetti, Raffaello Sanzio, Michelangelo, Sandro Botticelli, Giordano Bruno, Giorgio Vasari, Andrea Solari, Jan Bodin, Nicola Pisano, Tiziano. Da Vinci. Da Vinci. Bikain, pizkundeko margolari ezagunenetako bat. Botticelli. Ez da gazte, Venusen jaiotza obraren egilea. Michelangelo. Pizkundeko eskultore margolari, arkitekto eta olerkaria. Tiziano. Margolaria hau. Margolariak nahi ditugu, Ander Lander. Komodina. Komodina erabiliko dugu, errondan. Bizirik, jarraitu izateko baliogarria izango da, Raffaello Sanzio. Rafael izenez ere ezaguna. Neskak, Iratiane. Andrea Solari. Bikain. Urtzite Iban. Giordano Bruno. Pentsalaria bai, margolaria ez. Ander Lander. Bita bi. Giorgio Vasari.
Oso ondo. Iratiane? Komodina erabiliko dugu. Komodina erabiliko dugu, erantzun zuzen bakarra dagoelako. Urrezko komodina esaten genbiltzan, eta izango da. Baldobinetti argituta, 150 puntu Iratitan ezentzat. Haupan ezpak! Bortxe! Aurre hartuta, momentuz, Iratitane, bigarren errondan, Ander eta Lander, literaturarekin lotutako kontzeptuak eskatuko ditugu. Agustin Zubikarai beka, Brit sariak, Sautrela, Adarra saria, Elertia, Artefaktua, N saria, Booktuber boom, Iparragirre sariak, Linguae Baskonun premitae, Txakur gorria. Listo? Sautrela. Duela urte batzuk emaitetzen zen literatur saioa. Linguae Baskonun primitae. Euskaraz argitaratutako lehenbizikoa. Artefaktua. Egungo literatur programa, Opa Ilaski. Bai, badaukare, bai. Txakur gorria. Sormen taldea. Agustin Zubikarai beka. Ondarroko udalak eta elkarrek antolatua. Iparragirre sariak. Urretxuta Zumarragan. Hiru akatsek hor jarraitzen dute, bi zuzen bebai. Elertia. Literaturaren sinonimoa da. Bonekin errematatu dezakegu, Iratitane. N saria. N saria. Euskararen alde diharduten erakundeak saritzen ditu literatura. 150 puntu jokoan, Urtzite Iban. Brit sariak. Musika saritzen da Brit sarietan. Ander eta Lander errematatzeko aukera eta urrezko puntuak izan daitezke. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Booktuber boom, gaztengana literatura gerturatzeko ekimenak 150 puntu eman ditu. Iratitane, hirugarren errondara goaz, gauza horiak nahi ditugu. Kurkuma hautsa, Kardabera, Turkiako taksia, Bidasoa Irunen kamiseta, Sotera, trainerua, Dipsi teletubia, Belakoren azken diskoa, Flandriako bandera, Musua kuadroa, Arrakasta liburua, Sintxanen galtzak. Musua kuadroa. Gustav Klinten margolana horia da. Zederra. Flandriako bandera. Ondo. Bidasoa Irunen kamiseta. Oso ondo, Iratiane. Kurkuma hautsa. Kurria egiteko erabiltzen dena. Urtzite Iban. Sintxanen galtzak. Galtza horiak, kamiseta gorria. Ander Lander. Zutera ez. Kardabera esako ez. Bai, prestatu gara esateko. Bai, Belakoren. Belakoren azken diskoa. Ez da zuzena, kolore hotzak dira nagusi diskoaren azalean. Iratitane. Kardabera. Lore hori bat da. Urtzite Iban. Dipsi teletabia. Ez da zuzena. Berdea da. Iratitane. Arrakasta liburua. Jasone Osorren liburuaren azala hori da. Planto egiteko aukera edo... Planta bengo dugu. Jolastu egingo dugu? Ez, planto. Planto. 70 puntu, Bai. nahiko. Bai. Hori ba, 70 zuentzat. Ikain. Eta taxi horia Turkiakoa. Hori zen. Markagailuak, begiratu nola geratu diren. 270 puntu. Urtsik eta Ibanek. Landerrek eta Anderrek. 610, 580, Janek eta Irati. Ni luzen ere aipatu izan dugu. Antzerki munduan kolore horia zoritxarrarena dela. Urtzi Iban.
Honekin amaitu da, Miluzeko zuen antzez lana, entzun ondo, 19 saioren ostean txalo beroak. Sekulako aita baita. Miluzeren denboraldi berri honetan lortu duzuena, lekua erabat hartuta, 4.000 euro irabazi dituzue. Zer daukagu esateko? Gustatuko litzaiguke, azkenean zuek biok izate zeratek gure etxetan gaur sartzen direnak, baina guzti horren atzean izugarrizko persona kriston taldea dago, beraiek gabe hau posible izango ez litzatekena, oso ondo tratatu gaituztenak, eta bakiela gure agurra eta gure eskerrona denontzat. Urtziban, gure aldetik esan, kostako dala, 19 saioko langa hori, baten bat etorri eta 19 saio gurekin egoten, ze jakintza, erakutsi duzuen, ze Miluze trebiek zarien, gogoratu da aurreko edizioan, Miluzen, beste 23.000 euroko zaku bat be eskuratu zenutela, eta, egun mordu egon zaretela, Urtziban, urtiek pasata be bai. Eskerrik asko gure aldetik be bai. Sei ator, ze irribarre, ze gustor egon garan zuekaz, eta mila esker bizita honegaitik. Opa, bikote, dejo da izela! Hau da, hau ez ustekoa, hau da, hau xoka Miluzen, 19 saiotan nagusi izan ditugu, baina etxeratu dituzue, Ander, bejo da izuela alde batetik, eta bereziki iratitan, gaur iritsita, estatu golpea. Bai. Pozik ez da? Bai. Apal etorri gara, eta begira, veteranoak etxeratu ditugu. Bai. Bakizue, orain sokatiraren txanda da, iratian, puntu gutxiagorekin zailkatuta, zuek izango zarete erantzuten lehenak, prest bibikoteak hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Nola deitzen zaio hiriko oztopoak gainditzean datzan disiplina fisikoari? Atletismoa. Parkour, zenbat i ditu zirimiri hitzak? Lau, zuzen. Ingelesezko ze esapiderekin ezagutzen da urteko egunik tristeena? Bloody Monday. Blue Monday. Nola deitzen da audio eta soinuak biltzen dituen hemeroteka? Paso. Fonoteka, zer ibaik egiten du muga Kroazia eta Hungaria artean? Paso. Danubiok, nola esango zenuke latinez nire erruz? Mea culpa. Mea culpa, zuzen. Zein urtek izan zuen azkenekoz otsailaren 29. 2021. 2020, nor da Joseba Tapiaren betiko trikiti laguna? Paso. Leturia. Ze lurraldetan dago Saioa mendia? Nafarroan zuzen. Zein da isa formak josiz brodatzeko teknika? Paso. Paso, gurutze puntua. Osatu atxotitza alferraren bekatua lan egin gabe? Bizitzea. Nekatua, zer kanpusetan du EHU Arte Ederren fakultatea? Bilbokoan. Leioan, norena da Beruna Patrikan liburua? Paso. Ander Izagirre, nor da Milu txakurraren jabea? Tintin. Zuzen, bukatu esaera zarra udazkeneko loreak indar? Paso. Gutxi, nor falta da zinema bikote klasiko honetan? Telma eta? Paso. Telma eta Luis, zenbat urte bete ditu irailean Google konpainiak? 25. 25, zuzen, ze sigla erabiltzen da disko kompaktua adierazteko? CD, zuzen, ze arte disiplinatan aritzen da Alain Maia? Abesten. Dantzan, nor da bizi baratzea liburuaren egilea? Paso. Jakoba Errekondo, ze herrialderen hiriburua da Hanoi? Paso. Vietnam, nor da oheiltzenuetan etzan behira zatien gainean ibili eta sua irenzten duena? Paso. Fakirra, nola du izena Donostiako Santa Clara uartean dagoen Cristina Iglesiasen lanak? Iritsi zaigu. Enbalea. Iritsi zaigu, denparak errapatu gaitu, piratian baina oso ondo. Bai, ezta? Bai. Estrenu ona, sokatiran be, tirapur bat egin dugu. Bai. Bueno, ze sentsazio iratiane, orain ja, lanak amaituta. Orain lasaiago. Orain lasaiago, orain gustora. Eta pozik. Ondo, helburuak beteta, lortu duzu bezailkatzie, zeuen zaino ongo gara urrenguen. Eskerrik asko zuzka. Oigote! Eskerrik asko. Ander eta Lander finalean, egia da joera ohitura hartuta genuela. Urtzi eta Iban finalean, gaur kontuak aldatu dira, majo aldatu ere. Zuek, zakuaren atzetik, pozik ezta? Bai. Pozik irabaziezkeo indikan gehiago. Zalantzari gabe, ze asmoa kuadrillari otordu bat ordaintzea da. Bai, xumia, Oita mila guztik ez dira jungo. Honekin, mariska da, dozena bat egin daitezke. Erne, zakuan jokoan baititugu, 34.825 euro. Ikaragarria! Eta hau guztia, hemen bizi dugun zirrara borobiltzeko, Astileko ikastolako gure lagunak, Portugaletetik.
Bagira honetan, etxekuei esan, Euskal Herriko onenak naiz esan azkarrenak finala egiten. Bagin, jokoa gurekin, jokatu gurekin, Ander, Lander. Azkar ondo, baina zuek egiaztatzeko aukerekin eta bestelako ariketa bat egiteko aukera izango duzue. Ondo, urduri? Bueno, zehose berria da, orduan. Ondo. Ja ba. 11koa eskainiko dugu eta urrezko galdera. Prest, azteko. Gipuzkoan jaiotako atezainak dira denbora. Luis Arkonada. Agustin Elduaien. Andoni Zedrun. Jose Manuel Otxotorena. Vicente Biurrun. Peio Artola. Gorka Iraizoz. Jose Ramón Esnaola. Jesús Unanua. José Ángel Iríbar. Xavier Irureta Goiana. Egiaztatu egingo dugu, egindako ariketa. 11koa jarri dugu, eta 11ko horretan, 4 akats. Aldaketa pare bat egin egiaztatu berriz, eta 2 akats. Hautago ez ditugu behiratu ere zauek. Oita 15 segundo. Azken 10 segundoetan egiaztapenik ez, baina oraindik aukera. Bi akats. Osa, bat ondo. Zein aldatu ditugu? Zedron? Ez da bat. Zedron aldatu bai. Beste alde nola pasatzen duten, bai. Eta, oain, bane guztu. Bat falta. Karbora. Azken segundoak. Denpora. Eta aurrezko galdera. Ander, Lander. 11 hauetako 2 osasunan lehen mailan jokatu dute. Denbora. Bost segundo. Ariketa eginda, 34.825 euro. Jokoan ditugula kontuan izan da, Ander, Lander. Urduritasun batzuk ez da. Bai, jaleo pixkale. Zemuz, lehenengo finala? Bueno, geizki ez, baina zalantza esente. Luis Arkonada. Gipuzkoan jaiotako atezaina dela diozue, bai? Donostian jaioa, entzuzen, atezain mitikoa. Agustin Elduaien, bai? Ola berrian, hau. Andoni Zedrun, ez, zuzena da? Durangon jaioa baitzen, oso ondo. Atletiketik gogoratzen doni bere bibote handiarekin. Jose Manuel Otxotorena, bai, Gipuzkoan jaiotako atezaina. Aipatu dute, eurak ere. Naniarra. Hernaniarra. Herrikoa. Jose Ramón Esnaola. Gipuzkoan jaiotako atezaina. Baietz. Erantzun diozu galderari. Zuzena da, erantzuna? Andoainen, jaioa Realean, eta Betis taldetan aritua. Vicente Biurrun. Ez. 5 urterekin, etorri zen Donostiara, jaio Brasilgo Sao Paulo hirian, jaio zen. Peio Artola. Gipuzkoarra. Jaiotzez, bai? Andoaindarra, hau ere. 175 euro.
dagoeneko zeuentzat. Gorka Ireizoz zengana noa, hau asmatuta, 200, adibidez. Gorka Ireizoz ez... Eta Andoaindik Antsoainera egin dugu. Antsoainen jaioa, Gorka Ireizoz. Iribar. Jose Angel Iribar. Zalantza, eukizu, Bai, oso atletikeko da, baina nik errezeluaneka, baina ez dakit, Ez dakit. Bueno, atletikek izan dezakeen embajadorerik onena, Euskal Herriko embajadore bai, nabaritzen da. Aldunok ere bai. Berataz, bai, guztiok maite minduta gauzela, jarraitzen dugula. Iribar. Bai? Zarauztarra, bera. Opa Zarautz. Aratona ibilizadete, Jesus Unanua, Xabier, 78arekin. Jesus Unanua, bai. Gipuzkoarra. Zuzena da? Ez da zuzena, Jesus Unanua Iruñean jaioa itzen eta bigarren akatsa, Xabier, Irureta Goiena, Berritxuarra, baita. 11 hauetako 2 Osasunan, lehen mailan jokatu dute. Urrezko galdera. Jesus Unanua eta Andoni Zedrun. Aukeratu dituzue. Jesus Unanua. Zuzena da, erantzuna? Bikain, 20 urterekin egin zuen debuta lehen mailan, talde Gorritxoarekin. Talde ezberdinetan ibili zen Andoni Zedrun. Atletiketik gogoratzen dugula esan dugu. Osasunan egongo bazan, 1.000 euro. Anderlander, Hernanira. Ondo ez da? Bai. Andoni Zedrunek Osasunan lehen mailan jokatu bazuen, 1.000 euro. Oiek, emango bizkigu? Bai? Vicente Biurrun zen, Osasunan jokatu zuena. Anderlander, bikain finalera iritsi, kontuak asko aldatu dira demora gutxian, 225 euro irabazi duzu, Barrilako afariari gara pizkana kapilatzen. Segi horretan bikote. Eskerrik asko, etxetik badakigu zutxu ari zaretela. Mil luza ikusten, bilinzarekin jolaz egiten, placer bata. Epa! Gerarte!